Atxaldeon eulateko jaietatik, hasieran arazetxo batzuk euki ditu mentxe audioakin, baina ja, dena martxan daukula hemenga, partidueia hasita dao, banakoa momentuntan markagaiun, pixka kontestun jartzeko, hoxe ez, San Fermin txapelketako binakakoakin gaude, gaur partidu, eraki horra finalen egon nahi dunantzat ez, gaur hemen irabazten dunak finalerako txartel hori eskuratuko dolako, eta orduan sari handie da gaur hemen irabaztea. Bibikote indartxu aurrez aurre, alde batetik Barrokal eta Mujika, beste alde batetik Aranburu eta Mendiburu, eta ikusiko du ez, hasiera hontan pelotaka da asko ematen da ikusi ditu pilotarik, lanerako gogoakin, eta ikusi beharko da ere pilotalekura zein egokitzen den hobekio ez, egia da pilotaleku estugoa dela, txikigoa dela, batzutan kosta egin dela ez, neurrira itea ez, estuxegoa de badelako, eta guaingoan igual pilotaka ondan atala berari ezker zehar hori horregatik, horrek eragindula txarra izate hori ez, pixkat estuxegoare badelako. Pilotalekue betikoa da, baina egia da eraberrituta daola, oso politia jarrita dao, horre, denak ikusi duzuen programa horri esker, itxuraldaketa handie eman zitzaion, atzen ere mural eharra jarrita dauke, eta aitzakik ez bere jokatzeko, ikuste pilotak ere jokatzeko modukoak diela, eta lau pilotarik ere ongi hasi diela pilota. Hemen gaur nerekin, oiden bezala, komentario lanetan, Oiana, txaldeon. Txalde hoiera. Bai, gaur festetan daun herri hau ez, leulaten hasi urtero hemen geha, San Fermin torneuekin, eta guztua etortzea ez, ambiente politie eotea, jendeen aldetik erantzun hona izatea, eta momentuz aserako horra izaten nahi da baita, partidu ona hasi due, eta esan denak lau pilotarik bete nahi die, eta gaur frontoi hontan ondona egokitzeanak puntua izango balde. Bai, ikusi da ez, hasiera hontan, igual gorriko iduen modunez, oso sendo, defentsan ongi, bikote gorra jenduela erakutsiz, eta urdinek berriz, erasora jo duen bi irutantotan, suerte handi gabe ez, Natalek bi paretak hori azkenekoa txapazpira jo, aurrekoare kanpo alde indio, eta aurretik Maitek dejada bikain batekin tantoare lortu du, eta hoxe momentu hontan markagaiun daun alde hori. Apa! Hor, bai, ikaragarri baztertu zaio Maigiri pilota, hanekor eramandako pilota izan da, baina ezkerparetan Maigiri asko baztertu zaio eta zaie zen ateratzeko. Baita gaur hemen erasuen egile esan ondo ibiltzenak aldeko izango baizie, ben pixka kosta itialako defensa lan haitia eta ondo namoldatzenak hor erasuen aukera dugunak bere alde izango. Sake hona guain Natalen eskutik hor txostan bile joan delako, eta hor Maitei uste baino gehiago eta zaio, eta nik uste behatz potoloakin jo dula pilota hori. Eta ikusten da, bikote urdin ere jokatzeko daola, bixi-bixi moitzen nahi diela pilota, mugimendu azkarrakin ez, eta partidu gorra aurre ikusten da. Bai, eta bero itego egite zen, itu edo, egualdi itu edo hemen da beruek eraina izango gortze baldin ma. Bai, egia da, kanpoan sekuleko beroa zeola, eta naharitzen zela ez, berotasun hori, eta barrune gaur pilotarik lanagogotik iten bali moduena harituko du ez. Hanek bikain atzeratu gerri jota, ezkerparetan ongi sartuz. Beste pilotaka daun bat. Maitek erantzun, toki berea, seietik. Hanek ezkerpareta oso ongi sartuz, Maitek atera. Natalek eukuko doera sorako pilota, oso ongireki, Maile jaso, zabaletik zabalea, eta tanto oso Natalen eskutik ez. Ez dakit mini ez hartu hor Mailik. Ez, hor, itzulipurdi bat indo, eta keinu irutu zaite eskukin, behatz muturrekin oiote duen. Ez du maten. Itxurez ez, itxurez. Mine mandi jona utxaitiak.
Bai, hortzen ez, nik uste Natalek bertan ikusi dola maili eta bertara jokatu diola hankata, baina oso ongi ez, abiaduraz eta ongi indako tantoa izan da. Erdi-erdiko sakea, Maitek eraman, Anek atzeratu, Maite pixkoa geixo. Ze esaten? Natalek erasorako aukera. Bizkat zabaldu, Maiik ongi atzeratu gerri-gerin jota, Anek eraman, beste aukera bat Maiintzat. Oso ongi atzeratu hemen 5 erdingurutik, Anek bikain jaso. Maitei baztertu pilota, Natalek aukerako pilota eukiko dugain. Zabalea bikaine, bikaine. Eta Natale, bueno, aurreneko bik egie da alde indioala ez, bat Zabalea eta bipareta iten saiatu denen kanpoa joan zaiola, baina guain beste bi remate harrak inditio, eta horrek konfiantza emango dio bikote urdineri momentuz 5 eta 3 aurretik, eta bueno, sensazio onakin. Azkenen fronto iztu iziteken pilotarik gaino otei ez, eta arre iskatu berra da, hor ajustau berra izite askotan. Baina bai, guain bi remate harren ditu, neurrikok txapa gainen da Zabalien, eta bai, oso azera ona. Ongi eidare sakatzen, hemen dauke 6 erdinguruntatik Maite errestoan, eta orduan bigarren pilotaka dare eko horren gelditzen zaio, eta asmatzen momentu enten. Ongi jetxi Maiik, Anek bikain altxa. Maitek atzea, 6 kuadro ingurutik Anek bikain jaso. Maite moztu, Natale bildu. Ezkerpareta askokin pilota hori, Anek eskatuta ongi atzeatu. Natalek txokora, Maiik ongi eraman. Asko baztertu da pilota hori, baina ongi atera doanek. Zabalea, Anek eskatu, asko zabaldu da pilota hori, baina ongi eraman doanek. Maitek bikain moztu, abiadura hundikin, dejada earranek, eta tanto, ez? Eta, bueno, bi urdinek arro, ez? Esango sentidu honen esan nahi dute konfiantzakin, aukera duenetan bukatzen saiatuz, eta, bueno, momentuz nik uste eraginkorrago, tantotan, ez? Hoi da, bai, oain Anek jokaldi hoi eiteaziko lantzeman dio, baina oso ondo indako izin da, txapainen justu atatzaio, eta ez da, jau, pelota horta Maili. Bai, egia da hasieran gorriri balio izan dioala pixko batez, hor sendotasun horrekin eta bueno, Maiteke tanto erraindulako, baina guain asmatzen nahi da bikote urdine erasoan, eta lanen zeitu beharra do bikote gorri, baina hor zaitasun batzukin ez, defentsa lan hortako, egia da, bueno, erasorako ere pilotaleku ona dela, defentsarako zaie dela ez, eta nik uste hori jakitun bikote urdine guain oso ongi dela pilotan. Bueno, gorri jebakigu arnasa luzeko bikoti edala, hauek ez du etxitzen bukaera arte eta hondik partidu luzie da, baina bueno, haseratik ondo hastik asko balio. Bai, konfiantzarako nik uste ez, eta gero, bueno, badakie igual esaten giluna txartela preziatu edela, finalerako txartel hori, baina galdu ezke hori aukerakin saituko du galtzen don bikotek, eta horrek igual konfiantza ematen dula ez, librexioa hitzeko ere. Sota Manauz Maite, Anek atzea, Maite pixka motz gelditu zaio, Anek eskatu. Hankak ez dakit, atzien pixkat labaindu ite zaizken, ez dakit. Batzutan ikusi ez eta horrire... Bai, sentsazio izan du ez, leheno Maiteke horre euski justu ematen duen hortan labainkadan bat eukidula. Oain beste bikaine. Eta menan ere igual pixkat ikusi da horrela, hori garrantzitsu izango da hemen pixkat ointzolak pixka bustitzea ez. Horre, oain Natal egin duen tejada horta bile gaiabe, baina bai, labaindu iteala irutzen zaitu horra, aserako pauso hori abitzeko garaiene eraine dugitzeu. Baita, gaina pilota jotzekoan ez, askotan esaten duna hankak ongi jarrita ez daudenen asko kostatzen dela pilotan itea. Eta gaur horretan kontuz ibili beharko due.
zazpita 3 urdinek aurretik, Natale sakera, sake ona bixi-bixi, Maite kongiraman, Ane, ongi moztu ezkerparetan bile, beste aukera bat Natalek, Txosta erainez. Bai, eta hor aukera dunen mozten ondo eta azkenin hor txosta indio baita, baina bai, bikote urdine, konfiantza beteta guain momentu honetan, pelotaka bakoitzekin miniten eragiten easaten nahi die bikote urdinei, eta bai, aizie momentu honetan behaien alde. Bai, nik uste erosogo daudela erasoko joko horrekin, abiadura ematen pilotari eta gorririk kostatzen nahi zaioala ez, hor igual abiadura horrei erantzuteko Maik berak ate beharko lukela pixkoa laguntzea, berak ere abiadura hori badolako, eta igual hola ingo do ez min geixio. Ane sartuko da, bildu. Natalek eraman. Maik moztu, abiadura hundikin. Hankata jetxiz, Anek pilota zai eraman. Maitek pixkoat hor zabaldu nahi zu, baina ez zaio nahi bezalatea, berri izanek bikain. Maite ezkerpareta bilatzen saiatu dagoenkoan. Anek ongi atera. Natale erasoan, txapa gainen. Maik oso pilota zai eraman. Natalek zabaletik zabalea abiadura hundikin. Maitek jaso. Hankata, Anek eukiko daukera. Dejada txokoan. Maik oso ongi atzeatu. Anek gantxoz. Maite aiatuta dejada zabalen, Natalek jaso. Maik buruz gain pasatzen saiatu, Anek eraman. Dejada txokoan eta oso ona ez, horre. Oso tanto ona jokatu duela pilotarik, batzuk erasoan, beste batzuk defentsan, eta bueno, oso tanto ona izan da. Bueno, tanto hau nik uste behartzuela ez, tanto oso nahi jokatu du bikote gorrik, goengoan bai Mai ibili dela alde batetik bestera. Pilota oso ongi moituz, defentsa bikain erakutsi dola bikote urdinek eta tanto hau behartzuela ez, pixka partidu sartzeko. Maitek eraman, Ane, oso luze, bost erdingurutik, Maitek jaso. Beste pilotaka da hon bat Anena. Hane konfiantzakin ikusten da hasiera hontan, pilotari asko emanez. Asko gozatzen nahi da, defentsan hor paetan notik oso ondo ekarriz defentsatik, eta bai. Asko luzatzen, eta bueno, behar denen alture eman, eta gero ezkerrakin elan ona inez. Maik bildu. Hor bai, hor gurutzatu da Maite, pixko bat ez ustean harrapatu do. Guain Maitek bai, gerri-gerrin jota, 6 kuadrotik Anek bikain jaso. Maite beste pilotaka da, baztertu intzaio, Natale sartuko da erasora. Ongi atzeatu. Guain jokiko du Maik. Agintzen hasteko aukera, gerri-gerrin jota, 6 erdingurura. Anek eraman, beste aukera bat Maientzat. Zabaletik zabalea. Ane botiboleaz. Eta hor bai ez, ikusten da Ane bera asko hurbiltzen nahi dela hor defentsan lan hortara eta hor aire saiatu da lehen hori defenditzen, eta goengoan sotan manoz, baina zaie die ez defendatzeko. Bai, eta lan asko indatzekoen aurretik ez, asko atako du atzea bikote gorreiek. Eta tantua ja luzez joan da oain gontan bai, airea juntan hortan behera gontzaio. Ikusten dena da, erasoan da bilenak bamina hundi egiten dula, eta hortan abiadura biek du ez, Mai berak eta Natalek. Hori badakie eta takadaka dijoala momentuz ez, sake hartu eta gero bigarren pilotakadekin pixkoat agintzen hasten den horrek, bamina egiten dula pilotaleko hontan. Sake ona, txostan bile, Anek jaso.
berriz txostan bile, Aneke berriz eraman, Keinu, Maite Zabaletik Zabalea, Natalek eraman, Dejada Zabalen, Natalek ongi jaso, Maitek atzea, Zabalea guain, hor Natali gainet hori zaio baino eraman, bizi-bizi guain, eramango duanek, bai, ez tozta baino ian. Ai! Eta hor, bai, asko iten duen jokaldi da Anek ez, eta zuloare bazeon, Zabalen dejada hori, ongi iten duen jokaldi da, hor ikusi dure zuloa bazeola. Zulo ondile ikusi dut, eta okazio honazun, baina Oso ongi dabile kantxan muitzen egia esan alde batetik bestea ba, harintasuna hundikin ikusten zaio. Eta hori aukera ona zeuken, eta ongi iten duen jokaldi da, baina guaingoan, bera joan zaio. Bueno, eta berdintzea pixkoa lortu du ez, hor zulotxoa irikidu marka gaiun hasieran Urdinek, abiadurakin enbiliz eta Natale batez erasoan asmatuz, baina guain ja Urdinek gorrik barkatu atzetik de hurbildu zaizkioa, eta bueno, bitantora jartzea lortu. Bai, aukera gehiago eukitzen nahi da bain gorri jepeak, erasu nahi delako Natale aukera ez daukeola bukatzeko, defentsa lanetan nahi da. Eta bai, mensaki daukenak haintzen hastea. Maite baztertu, eraman, Anek eskatu, pixkoa zabalduz. Maite Iankak hori izan duzuna, nik uste bai pixkat irristatzen nahi dela, eta horrek ez ematen dula ez pixkat konfiantza falta pixkoat, azkeneko momentun pilota luzatzeko ordu. Maite katera. Anek bildu. Aukera Natalek, txokora, ez nahi bezala, Maitek. Ongi moztu gerri-gerrin jota. Eta tanto horre nik ustean aurre xamarren jarrita daola, eta horre hankata moztu dion hortan indarren pixkat aurren harrapatu dola, ez? Bai, azpitik gaina ibilitea pelota hemen bizi atatzea, eta hor mina hunde jaitea azpiko pelota hoitan hankata jokauta. Bai, hola da ez, azkenen beti esaten duna ez, arrotu beharren azpitik ibiltzen denen pilota eta batez ere lurre babixie daukean pilotalekutan mina hundi egiten dela. Eta bueno, nik uste egoera zail batetik atera dela bikote gorrie, horratzetik eta bikote Urdinek konfiantzak intzeola ikusten zelako, eta ja, bueno, ia partidu berdintzea lortu dulako. Txosta erain da berriz, Bai, eskotan ikusten nahi gazken aldi maili sake klase horrekin da mina egiten gaina. Beste aukera bat mailik. Zabala. Ongi eskatuanek. Hor Natale dabil guainez, igual pixkoat jokoz kanpo azkenen erasoan dabil. Bai, ez da aukera, defentsan baina bestela ez du aukera garbi ikusten da pixkat hor. Hanen gain gelditzen da pixkoa lan guztia, eta igual, bueno, zaie da, erasoan dabiltzen baina igual lau kuadro inguru horta pixkoat atea beharren, zer badaki ere Natalek ateatzen denen da abiadura ematen dionen, mine iten diola pelotari. Hanek atzea, Maitek Zabalea berriz, eta hor Natale irorintzaio ez, hor. Bai, azkenean jokuz kanpo gelduta zarenen aurrenako pelotak edo egitortzeenen ez die zutzen agiziten, eta hori nik uste pasa zaiola. Bai, eta parte hor Maiteke hori asko iten ez, zenaiz eta igual ez doi bota, bueno, aurreneko dejada oso nahi zen da, baina gero, bueno, aurkari behartzen du, bintzat, muitzea ez, zure konfort toki hortatik edo erosotasun hortatik atera, eta pauso bat gehiago emate hori ez, eta nik uste, bueno, nahiz eta ez izan oso doie indako jokalde, pixkat ateratze hortan, bueno, lortu dola hortik ateratzea, eta bere helburu hoxe zela ez. Gauen deskantzu, ez da gizenek ze bikote eskatu duen, Urdinek nik uste bai. Gorriek kanpo atedea izi pixkat hartzea, hemen barron, esan deuna. Bero itu edao, eta gu geldi gaudela bero antzen bate deu. Bai, ala da ez, sekuleko beroa dau, gaur nik uste ez dala aizeizpigre muitzen gutxi, barrun gutxi eta kanpoan pixkoat, eta ongi, bueno, gutxinez itzalen da aize pixkoat hartzea, ateratzea. Hemen barrun sekuleko beroa daolako gaurkoan. Bueno, eta aprobetxatuko ez ikusten dagoain, atxeden aldin dauden hortan
Maiten omenez indako muraloi ez, esan, bueno, pilotalekuri bere izena jarrita eta bere irudikin indako mural hori zoragarri gelditzen da Eulateko pilotalekun, eta egia esan guain, bueno, iruditik ikusten dienen polite ez, Maite berak etzun asmo hundik gaur hemen jokatzeko dela urtebete esan zen ez, ia azken pilotakadak joko zitula, baina hemen txeseitzen do, eta hau beretzat berezi ere ez, pilotaleku berritu hontan, atzealden bere irudi edo hontan jokatzea herritarren aurren, jaigiroan, eta hori ere berak gaurkoan horreukiko do. Ona, zaila jaso du hor Natalek. Hanek eskatu, ongi eraman. Maitek ongi ezkerran bile. Maik berriz aukerako pilota. Oso ongi bitxi-bitxi. Hanek jaso. Berriz abalaldea Maik. Hanek biken bildu. Hor Natalek ez, hasieran eukiz ditore bai pare bat ola joan zaizkionak, eta guain berriz aukera gutxikin dabil nik uste, eta aukera daukenen saiatzen ari da jokaldi inez. Baina nik uste berriz aurreko bidetik igual ez, abiaduran bidetik, bixi-bixi biltzen bide hortatik etorri daitekela etekin handigoa ez. Hemen guain maiei da pixkat musika hartzen, saketik hasita, eta lehena Natalea izen ez, orduan nik uste pixka partidu pixkat, bai, aztertuta igual bide hortatik egokikoa izalitekela tekin ateatzeko. Sake osona, nek eraman. Osongi gerri-gerin jota, 6 erditik, Hanek jaso. Maitek ezkerretik ezkerrean izun hor bizko zabaleago eta zaio. Hanek ongi atzeatu. Maitek bildu. Atalek zabaldu. Mai ongi atera da launtzea hor. Hanek arro, gerri-gerrin jota ongi, 6 kuadro ingurura, Maitek jaso. Oso bizi Natale hemen zabaleko arrastau bilatuz, ongi Maili, oso azkarret hori da. Defentsa lan hortan, Hanek atzea, Maitei baztertungo zaio, hor Haner iriki pixkat, Maitek bipareta, Natalek moztu txosten hor ezakit. Bigarren hon iritu zaire, bai, hemendik bigarrenen ematen zunez. Nik uste epaile berak duda indula ez. Epaile berak duda indula ez, pilota hori aurreneko poteno bigarrenen zen. Nik uste hemendik nahiko argi bigarren hon ikusi dula ez, baina bueno, han ondo induena bentzat segitzea, bai, baina bueno, barrune protesta hundik. Ez da izan, urdinen aldetik esan nahi dut, zue hor olakoit behintzat ikusi bestela hori eskatuko zuen, baina alare urdinek seitu induelanen, olain behar da azkenen epaiek azkeneko hitze berak daukelako, baina gero horre Hanek ikusi doez, nasita zebiltzela, ongi botador zabalean, ez eta oso arroa izan, hor dude indu Mailik eta Maitek zein joan, eta tanto urdinentzat. Behatzina markagailu, Natale sakea. Ba, eta importante, aspaldin tanto ingabe zeuden bikote urdine eta ikusten da ez dela pilotaleku errexare, horre batez segun nola ateatzen den lurretik eta paretetik, zaila da defenditzeko, eta erasoan erasoan bai, erasoago gehiago da. Polite da, hor bixixi ateatzen delako, baina defenditzeko gehiago kostatzen da. Goi Maitei alde indi horrez, ezker kolpe horrek kanpora. Eta berdiz urdinek aurretik, 10 eta 9.
Sake ona. Sake bikainen Natalena. Maite Keraman. Anek eskatu. Ongi zabaldu, Natalek jaso. Maite Keraman, Natale sartuko da berriz jokoan. Oso ona jokaldi bikainez, horre. Oso ongi harrapatu du Maite kontraerasoan. Gaur Zabalen da hor. Bai. Gakoa ez, denak horrai die. Ba, ikusi du hor Natale barroak hasi jola eta Zabalin utxuni gainabeak jokaldi hori askotan iteu Zabalea eta oso ondo ikusita eta ondo inda. Bai, gaina hor kontraerasoan oso ongi ez, hor Natalek aurreneko pausua ja txokora inez zeukenen, berriz ez Zabalea bota dio eta oso tanto ona Maiten eskutik, eta bueno, gorra eta amarna momentuz. Sake ona, Anek eraman, beste sake on bat, Anek jaso, txostan bile maili, Natalek eraman, bipareta, askoateako da, baino hankatara, ongi Natale defentsan, Maite kiriki, bipareta, maili bikaini iritsi, eta hor abiadura hundi eman dio, ez da bakarrik Ondo errese hiri, bai. aiau da, eta ja hor mailik ondo harrapatzenen gainan abiadura hundi jamate jo, eta hor asko azkar etorre zaio eta ez du ondo jotzi. Bai, da horre, ane asko idela aurratzen ez, igual ikusita mailin ezaugarrik ez dela askotan, ondejadak iten eta geixo, mozten da geixo ikusten delako, abiaduran ibiltzen du pilota, abiadurako pilotari da, eta orduan igual hor pixkoa lasaixi hori jarri zezakela ez, ikusten da oin batzutan harrapatzen dola aurre xamarren, eta bai. Horre ematen dion hortan, tanto ikia lortzen dola maili berak. Sake ona, zazpi kuadrotik Anek bikain eraman. Maite kongi moztu, Natale jaso, maili, Anek bikain bildu. Maite eskun pixkoak ateatu intzaio. Anek osongi etxi, ezker paretan sartuko da, Anek Maitek eraman. Eta Natalek horre bere-berea duen jokaldie da hoi. Bai, alkar jodu eta bai, oso ondo ditu eta bain gontan txapara juntzaio, baina. Egia dena da, hor asmatzeare garrantzitsue dela ikusten denen faiatzen dula ez, azkenen hori ez, ikusten denen abiadurakin ibiltzen denen eta asmatzen ez donak, salduta galditzea. Hoixe, salduta galditzen dela. Eta hurrengo pelotaka da aukera entortzanak mina iteu. Txosta, jaso. Bastante, indo Nataleko hor. Zabalea Maitek. Anek ongi altxa. Justu gaina etorreta jaso mailik. Maitek eraman. Atzea, Anek, luze. Deja da, Natalek. Maite berriz Zabalea. Natalek jaso. Maili bildu. Aukerako pilotan entzat. Ondo. Maiten nahiko indo eraman da. Ai. Eta hor Natale berriz ez, lehenoko antzeko ez. Azkeneko jokaldi hortan ez, nik uste lehen esan duna. Bikoteko horrek ere hori behartzen du ez. Bai, defentsa lanen aitzen dienen. Ongi betetzen dituela tarte guztik eta
hor ajustatu behar hortan oso ongin behar diela leuki ditu, tanto pare bat ba oso sonak izan dienak, baino zaie da beti gainen aitzea. Eta guain alde txopolitxe gorrintzat, 13, ez aldera kiorra baino momentu ona aurretik jartzeko bai. Bai, partidu erditik aurre hemen momentu enten askotan izitea hor hautxitea partidu asko. Eta momentu, eutxi beharreko momentu izitea bai. Gaina gorrik dominatzen haste balde maia esaketik, ba ere gehiago. Ongi moztu Maitek, Anek eraman. Maitek zabaldu. Anek eskatuta bikain atzeatu. Bost kuadro territik Maitek eraman. Zagaletik zagaleanek, baina hor txapa gainen bai. Hor txapa bete-beten jodo. Eta hor bai, hor txez. Bai, hor txez, lau tanto etxe, bai ziendia azkenengo hor zabalea juntizken batzuk, txapapea, hor ondi. Bai, arriesgatzen gehiago da igual bikote urdine, ikusita ba, bueno, lan horren poderioz gorriri iraztea zaie dela, ez? Azkenen beti esateu, beraiena oso egiten duen bikotea da, normalen utxe egite gutxi eta zulo gutxire, defentsa ona duena, maili oso azkar muitzen daurren, Maiteri gainetik pasatzeare zaie da, eta horrek behartzen dola ba, bikote urdine gauzeko oso ongitea. Maiteko songi moztu, Natalek jaso. Maik bikain bildu. Anek eraman. Bai, bestela ikustea, Defentsan lan oso ona, ba, gorretxeak bestela urdinek egiten nahi dela, baina bai, igual erasoko momentu egiten utxen ditu noien aldie da, hola, markagailun. Bai, lau tantoko alde bestik ez da, eta hoxe ez, ikusi du Natale dejadatxo bat kanpora, Anek beste bat etxapa gainea, eta hoxe hortxe da, hola, koska aldea, eta guain ba, bueno, joiteken pilotaka daiko bena, bai. Aldeko, iziteko. Esan dare, bi aldiz bertan jotzeko ez da lortuko, hortxe koska hoi bilatzea. Batzutan, dejadaik edo biparetaiko buena, baino jokaldi hobea da, baino egia esan, ba. Guztua. Guzko zen pelotak da hoi. Urdine bai? Urdinek. Bai, bertzuen gaina, momentu honetan aldeko tantoi ba gustu hartuko zuen bai. Natale sakea, gerri-gerrin jutako sakea. Maite hor toki gabe gelditu da, eta ez eramatek izan ez da, nik uste pixkoa geixoia harri behartzula ez, distantzi geixo, gaina etorri zaio esku oso bildukin. Askotan ikusten nahi baita, hemen atzien, jarrita daurelakon, atea itezaile eta sartu itezaiela, benbeino gehietan. Bai, distantzi geixo utzi beharreko sakea zen. Beste aukera bat Natalentzat, saketik mineiteko, 12-14 atzetik. Sake ona, Maitek jaso. Atzea gerri-gerrin jota. Maite baztertu intzaio, baina eskuinekin eraman. Anek ongi, arro-arro. Berriz ez zabalea. Eta hor gaurre. Bueno, igual Natalekre pixkoat zaindu beharreko tokie bihurtzen nahi da ez. Azkenen asko sartu dizkio gaur hor. Zuzenen ez badare asko behartzen du. Behartuta bai. Arerioa urrengo pilotak adako eta hor etekina handia ateatzen nahi da gaur zabal hortan. Maitek asko egiten duen jokaldia eta oso garrantzitsua da behidatzea Maiteri ez. Hori imardun momentu hortan. Naiz eta oso ongine izan aurretik abitzeko ez. Eta Nataleri ja desente sartu dizki horretan ikuste. Bai, urrengoako atento ongoa. Ongi zaintzeko bidea inbarko lukela. Sake ona, Anek eraman. Zabalea Maik. Natalek jaso, Maite boleaz. Anek, ez? Horre. Ikusten dare horre ezkerpareta jotzen donen, zaitasunek dauzkeala pixkat ilarritzeko nola ateatzen den, ez? Horre batzutan motz gelditzen da, beste batzutan pixkat ireiten dioa. Eta naiz eta horre hon zain pilotaka da hori emateko, batzutan
ez duela asmatzen. Beste lau tanton aldie berrize, momentu honetan. Leheno bi tanto harrima hodie, baina berrize aldetxo politia. Hoita birabiden aldetxo politia ez, lauko tarte hau. Gerta gutxio falta delako hoita birako. Eta gorrik momentu honetan alde politia. Hanek ongi eskatu, oso ongi atzeatu, ezker paretan bikain sartuz. Maitek atera. Berrize gerri-gerrin jota, 6 erdin gurutik, Maitek jaso. Aire ez, Maite, bolea luzea. Zabalea Maitek, Natale sartuko da. Ezker pareta bile, Maitek atera. Hanek eskatu. Hor gotea raro xamarra indio bai. Berriz Zabalea Maitek. Hane bildu. Berriz Zabalea. Maite airez, bolea ona. Hanek dejada Zabale. Zabaletik Zabalea Maili. Eta oso ona bai. Oso pilotaka da. Oso bizi eta oso ona. Zabaletik Zabala oso ondo botetako bai. Ja, oso aurratuta zeunan ere eta hor zaila zen bueltatzeko. Bai, nik uste gaur lan asko iten nahi dela nebera ez, asko behartzen nahi diemenatzen, mai luze jokatzen nahi delako. Bai, eta gaina Zabaleare askota motatzen nahi die, bai Maite eta bai Maili ez, eta orduan kantxan asko moitu azten nahi die, hanka harineko da eta errez ibiltzea hane, baina azkenien berotasun honekin da partiduare aurra dikula, gehiago esateko, esango jo horreke. Bai, askotan ikusitu ez, Zabaleako mugimendu egiten, da horrek nahi gaberen ekatu jendo ez, beti mugimendu zerkako hori behar izatek. Askotan inbeharra gaurranek berak, Natalere hor asko behartu due, luze da bilkie pilota batez, eta bueno, lanare pilatzen dijoa, 17-12, eta bueno, nik uste gorriko laxe seituko duela, goen gainea alde txone konfiantza emango dioala. Eta urdinek saiatu beharko duela zerbait asmatzen ez, nik uste hor Natalek daukela pixka gakoa, pixkat atzeago, aldunen aterata, lau terdinguru hortan aterata abiadura pixkoat emanez pilotari. Bai, hueko pixket gorrilei distantzia pixkat hueku bilegu ez, zatik oso gainen jarreta daude Maitere aurratuta da biloain airez eta defenditzen hor asko ikustea, eta orduan hankata jokauta pixkat atzeak akarri Maitere, eta bueno, hueko horiek saiatu bilatzen. Bai, gero, bueno, ez du aipamenik, baina saskirare buelta batiteko aukera eukiko lukea ez, egie da. Pelota bakarrakin nahi dela partidu guztin zehar. Bueno, ikusita gorrik eroso da biltzela azken aldin, igual tantoa lortuko balure bikote urdinek, hoxez, bilatu behintzat. Okerra da hon, pilotan bat hortxe, edo behintzat saiatu ez, aldatzeko saskin zerbait bilatzen. Sake ona, Hanek eraman, hor Maili hankata torri zaio, Natale bipareta baino indar gutxi xamarrekin, Maili katzea, Hanek ere luze-luze. Mailiko hain bai aukerako pilota, hanketa berriz, Natalek jaso, Maitek katzea, 6 ingurutik Hanek ongi alture eman da. Natalek hankata moztu, Mailik jaso. Atzea Natalek, Maitek eraman. Hane, luze-luze. Zabalea berriz Maitek. Natale bildu. Oso ongi etxe Maitek, eta oso tantona ez. Horrena behartu eta gero ja, urrengo pelotaka da, pikaine. Beti esan izan du pelotari edela ez, eta hori antzematen da kantxan batez
moitzeko, urkarik moitzeko modun, ez ditio bi pilotak da toki berea botatzen, oso ongi nahasten do jokue. Bai, hasieran pixka zuzeno hasi da, baina ja hor, ja partio horra dejo nenean geota gehiago, aurkarik era bat moitzen, ba, zabalea, txokoa, aurreatze hor, txokura asko bilau du. Eta hola, ba, ueku egitetu, eta gero gaina bukatu. Gaur kontatzeko zenbat aldiz bota duen zabalea, zuzenen ez badara zeharka, ez? Eta hor aurkarik ba, beti behar zaituzo pausu bat zabalea inez berri ze horrea. Natalek ongi bildu, Maitek atera, Anek luze alture hondikin. Maite bikain jetxi, Natalek eraman. Luze bizi. Eta Anek ez da iritsu. Oain nagusi ikusten die kantxan, ez? Nik uste berain toki hartu duela eta batez esango nuke Maitek, ez? Horre beti esaten da, baina Maitek erdigune hori hartzen dunen eta bera denen pixkat pilota hori moitzen duen alde batetik bestea horre aurkarik deseroso xamar sentitzen die, zuloik ez du ikusten. Eta, bueno, horri erantzuteko esan duna, ez? Natalek hartu harko lukela pisu geixio, saiatzen nahi da, baina gorrik aidia gintzen momentu honetan defentsa lanen bakarrik dihardue eta hori aldatzeko, ba, bueno, Natalek aldola behintzatera zora pasabarko luke. Sake osona, Anek bikain eraman. Maik atera. Dejada moduko bat, ezkerpareta ongi bilatuz, berriz aukerako pilota Maientzat. Oso ongi atzea, gerrin jota, eta horre. Ikustean egoain pixkoan nekatu dela, ez? Partidu guztintzear asko bilidatzea eta aurrea hor kubritu nahien. Bai, erasan antzeman nintzei oain bukaera honetan. Baina Mai ikustea, hondiken fresko da hor, beso bizi jauke hondiken da abiadura ondile emate jo eta hor antzematea azkenien. Bai, eta geldituko balitzaio freskotasun pixkat bikote urdinei, ba Natalei igual geixo, Anek lan gehiago egin behar izan dudulako. Eta hor ikusten da, ez, aukeratxoa piezak lan Natalek, ez. Baina saketik reagintzen hasten da eta bigarren pilotaka dare aproposa gelditzen zaio Mairi ba minaiten hasteko. Maitek luze. Anek ongi bildu. Ongi atea zaio Maitei. Natalek jaso. Anek atzea. Maite seiterritik. Ongi bilduz. Anek berriz atzea. Dejada zabalea, oso gutitik. Ongi Natale hanketa jokatuz, beste aukera bat. Dejada baino oso arroa, Maite iritsita ongi zabaldu. Bai. Ondo zaio nik uste ongi aiatu da hortxe zeon, baina badauzke gaur 3 hola kateatuta, bai. Eutxi bezala egiten dio ezkerrakin pilotari eta Zabale alde egiten dio hortxe zen, baina, bai. Zabalen iztuxoan horrekin, ba, bueno, handik gehiago. Bueno, beste tantutxoa behintzet, urdinentzako. Bai, 13. Eta, bueno, saiatu beharko du galtzeko gutxi, esan nahi dut, bueno, ikusitare partidu oso aurratu dukela bikote gorrik, saiatu beharko lukela ez, pixkat. Erasoan jokatzen, eta, bueno, aldela, ba... Hasieran neuki duen, ba, konfiantza horrekin pixkat. Bukatzeko erasoko horrekin, jokualdi horrekin. Maite, epa, hor, ezkerpareta bilatuz. Anek eraman. Dejada, bai. zona, bai. Eta bain ikusten da, ez, zuloare urdinen arten handixoa dela, ez. Bai, Anek asko moilu gara ukidu eta pixka atzexo gelditzen nahi dela, eta guain Maiek hori oso ongi ikusi dore bai, ez. Luze jo beharren zahalen dejada horrekin. Eta hortxe, gorriak hilen 11ko
final hortako txartel horrentzat tanto baten faltan. Baita poza hundi hartuko du ez, hori erdiestea azkenen berriz labriten hien amikan final bat jokatzea da, txapelarako hautagaitza izatea azkenen, txapel hori horri izateko. Eta bueno, ikusiko gu ez, zeinek lortzen duen azkenen osongi bideratu dauke, zai izango da hau dena itzultzea, buelta ematea, baina bueno, pilotan karra bare ikusi diet, aseitu harra dau, bukatu arte. Dejada luze xamarra, Maiek eraman. Iriki, Maitek jaso. Hanek berriz iriki, horrankata, baino Maiek jaso, Natale. Atzea, Zotamanoz Maite osongi. Hanek iriki, dejada bikaine. Osona. Bai, bukaeran Maiek ikusi zaio freskotasun hori eta bukatzen ja ikusi hor mineiteula eta jokaldi horrekin jazkenengo bitantoik jarki bukauta guztua die. Nik uste hasieran konfiantza pixkoa falta zitzaiola igualez, egia da lauterdikotik zetorrela, hor etzula nahi bezala jokatu, horrek beti burulan pixkoa dikendula, hasieran pixkoa kostazaiola sartzea, gaina urdinek justore osongi hasi die, eta kostazaioa gorriri, pixkoa partidun sartzea, baina gero lortu duela ez, eta hor ikusi da azkeneko besarkada hortan bike hartu duen poza ez, Maitentzat esan behar da berezi izango dela, ez jo San Fermin txapelgetaia asko jokatuko, beste final baten eoteko aukera izango do, eta Maieke bai ez, Maitekin batea, eta bikote hau gaina txapelerako hautagai ezen hasieratik, eta goain pauso bageixio eman du ez, txapel hortara, eta biek oso pozik, final handi hortan egongo dielako. Eta urdinek aldiz, ikuste hasieran oso partidu honein duela, partidun zeharre eutxi dioala, baina bai bikote handi ez duela aurren, eta gero etxi beharra izan duela azkenen, nik uste beraien biokortara. Bai, erasuen egiten ditu hor utxeite batu beste, eta gero gorreiek gainetorri die, beak gehiago haintzen hasi diet, eta azkenien bentaja geota gehiago partidu aurra dikoan egin, eta alde horrekin ja jokatziera errexo da, eta azkenien nausi itzen die bikote gorreia. Bai, pena eukiko du, bikote urdine, horrek txegelditu delako, baina ez da bukatu. Aukera dauke, azkenen bide luzea goazela esan ginen, bide luzea eta gorra geldituko zaioa, baina, bide hortan aukerakin, ez? Goain aurrena Ainoa eta Maia izango ditue pare, eta hortik irazten duna, nire eta Leire Galeanon kontra jokatu beharko du, baina, bizik daude, txapelketan seitzen du, eta horrei eutxi beharko dio bikote urdine. Protagonistak prestatzen dien bezain pronto galderatxo batzuk ingo dizkigu, azkar ingo du goen gontan, atzetik beste pilota partidu bat daukeulako, eta ze esaten diuten protagonistak. Men. Neskak, zorionak, txartel haundi ez egon gaur jokoan, Maite zurekin hasiko naiz, herritarren aurren, olako pilotalekun aurren eta olako garaipain batekin pozik pentsatzen. Pues sí, la verdad que contenta, emocionada y feliz. Al final es eso, el pase a semifinales, hoy a la final, que nos jugábamos hoy. Y pues en mi pueblo, con mi gente, con este mural y con todo lo mío, pues qué te voy a decir. Al final es pues una emoción hoy a borbotones, que va dedicado a todos y que he tenido un poquito de empujón de todos.
del pueblo, de Ados, de la familia y de Naroa. Hasieran kosta zaizue pixkoat partidun sartzea, nik uste urdineko songi hasi diela eta pixkoa kosta zaizuela, baina gero sartu zatela partidun da oso partidu ona jokatu duzuela bukaeran. Sí, ellas han empezado ahí, pues bueno, un poco la duda, un poquito siempre, lo que cuesta el adaptarte a la cancha, al frontón. Y bueno, pues ellas iban por delante, estaba muy bien, Natalia acertando muy bien también las jugaditas y lo que ha buscado. Pero bueno, luego nosotras nos hemos puesto también con más confianza y a seguir, a trabajar y al 22. Maili, hoi da ez, pixkoa sartzea kosta zaizue, baina gero hartu diozuenen pixkoa martxan, nik uste defentsan lan ona induzuela beti bezala eta gero bigarren zatin erasoan asmatu duzula. Bai, nik uste dut hori Maite esan da bena hasieran asko kosta jaula sartzea. Nik uste dut eurak be oso ondo sartu dela, baina ni Maite izan gate partidua segin begula, eta bihartez dela bukatzen, eta nik uste dut bigarren partian Maite be asko lasaitu doztala, bera be asko sobetik guztotela, ni be konfiantzakin eta tantua bukatzen. Bueno, sari handi ezen, Amerikako finalen horre ongo zate, eta guain arerioan zain gelditu beharko zuen, así que aprobetxatu egunok, ongi entrenatzeko eta final horrei beidei hartzeko. Eskerrik asko. Bueno, Han eta Natale, hasieran oso ongi hasi zate, zuloa irikiz, jokaldik ongi ateratzen ziren, eta hor mine induzue, baina bigarren zati pixkoat aldatu da eta beraiek hor min geixio indizue. Bai, hasieran egia esan nik uste oso ondo hasi biala, nire gaia konfiantzaz da ondo nebilen, baina bueno, hanek egun partio luzea zala eta oso bikote indartxo ediela, eta nik uste ikusi ala zemin egiteuen maik aurren pelota hartzen donen, eta Maitek ez dola bate faiatzen. Bueno, hoxeane, oso ongi ikusi zaitu hasieran, egia da gero lana asko itea behartzen duen bikotea dela, ez? Atze aurre askotan ikusi zaitu moitzen eta horrek azkenen nekeare eragiten dula. Hori, hasieran ikusi da komodo ibili naizela, tantoa bukatuta dena, baina hori, gero maldagoitin zait partido guztia, eta nekeak nabaritu da, eta indar falta ere. Bueno, ez da zuentzat txapelketa hemen bukatzen, bide luzego eukiko zue final hori lortu nahi balin baduzu, baina aukerak bai. Orduan, bueno, urrengo partidue Ainoa eta Amaian kontra izango duzue, eta aukerakin saitzen duzue txapelketan. Hori, urrengo ere erronka polita izanen da, eta gogokin partido hori jokatzeko. Pues oso ongi, animo neskak eta urren arte. Zer asko. Bueno, Jana, gaur ezberdin, hemen rolapak eta ez ditu jarri politezen, Maiten mural hori erakustea gero ere giroa ikaragarria da, jende asko dago hemen ingurun, eta bueno, partiduk hortxe ez, bi tramo edo izan dituela esan dezakeu, aurrena urdinek igual hobekixo sartu dielako, gero berriz gorrik, baina bueno, batzun garaipena, besten galera o galtzaiatea diela, baina bueno, batzuk finalen da besteko hainik aukerakin. Bai, hoi da, hasieratik ikusi dugu partidun sartuta hasi die ez, baina erasuen ondona asmatzezunak eraginkorratasune izango zula erabakitzeko garaien, eta bueno, hoi ikusi da ez, hasieran urdinak beak hobeto sartu diela hortan, eta gero gorriek geota sartzen juntian egin, geota hobeto goldaude hortan, defensan erabat euki ditue urdinek, eta gero bukaerako bai antzeman dela anai asko ibilia ziduela eta hor ja nekatua zidu eta geota eroso gorriek eta azkenin partidua nahiko eroso irabazi duela. Bueno, honen bestez gaur partidu honak eman duna, datorren astea bete-betea datorkiu, lauterdikoa ekingo diu asteazkenen bertan, bi finalerdi izango diela Briten alde batetik, bueno, ni hariko naiz Ane Mendiburun kontra eta beste alde batetik Oskoz, Leire Oskoz eta Ainoa Ruiz de Infantea iko die, eta gero gaina segidean asteburu beren egongo da lauterdiko finala, gehi binakako beste partiduerak horra, así que, bueno, lana gogotik inbeharra dago, eta hortan seitu beharko. Bai, hoi da, bi finalerdi lauterdien da ikusi beharko ez, bi partidu gaur espero die, aurreko aldin da bezala, Ainoa eta Leire Oskoz alkarren kontra, bueno, hori izangoa bi errematatzailea die, eta zenek ondo asmatzen hortan, bueno, labreit exigente godalako gaurko frontu jau baino, eta bueno, gero bigarren hortan, bueno, Iturriaga eta Mendiburu, bueno, ia partiu gorra espero da baita, eta
ze mozko ikustalia espero da. Ba, hoxe, alde imargo pelotazo kateako gaitue bestela, hemen ok hortxe idielako beroketa lanetan, eta bueno, plazer baduzue, asteazkenen berriz zuzen neonen gala briten, eta ordura arte, arratsalde oso ona pasa. Atxaldeon.